Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete? Gaur urtarrilak 5, badakizue zer tokatzen dan? Gure 5. gakoa 2025 eder bat sortzeko. Gure bizitza pausos pauso sortzeko. Guazen ikustea. Erabaki hoberenak hartzen ditut. Zer esan nahi du honek zure bizitzan aplikatzeko? Bale? Demagun, errepikatu egiten dezula kurtsoa. Ados? Zer erabaki hartuko duzu? Biktima paperean erori, jo, ze gaizki, ze desastre, ze injusto, edo hartu indar eta energia guztiak eta kurtsoa aprobatzera. Joan? Bai? Eta egoera bakoitzean, aukeratu behar duzu zure helbururantz doazenak. Ados?